olako titularrak irakurri ditugu. Emakume ausarta. Harri jasotzearekin ausartzen direnak. Zaki, ze petzatzen duzu horren inguruan? Ausarta zara? Eskerrik asko gaia bateratzea. A ber, kontua da, komunikabideek orokorrean eskerrak alean ez dela gertatzen, eta gainera aipatu behar dut, aleako kide batek egin zigula elkarrizketa bat eta izan dela egin didaten elkarrizketarik onena. Beitu. Eta eskerrak eman dizkio. Segero, claro, titular hauek ikusita, lankide batzuekin egon nintzen komentatzen. Zuk, ezenuk jarriko, mutil ausart batzuk hitz egiten digute beraien sentimenduen inguruan harria jasotzerakoan. Erortzen zarenean, klik baitean eta topikoetan horrelako titularrak ateratzen direla. Ez dut ardura hartzen, ez da jakiteko norden nort, ze hori ere gertatu da. Baina, ni hori irakurtzen, niri etortzen zitzaidan, crop top bat edo jartzen duanean, edo bainu jantzi bat, edo dena delakoa, eta ze ausarta, izango balitzu ez dela piropo bat, baina berez horren atzetik dagoen azpi mezua da, hau ez da zure lekua. Eta ausartzen zarelako, zurea ez den esparru batean sartzen, edo zuri ez dagokizuna jantzen, edo zuri ez dagozkizun kirolak edo harriak altxatzen. Eske hori da, niri hori ezait ausarta iruditzen, zergatik hau izan behar da ausarta. Nire ausartagoa iruditzen zait egunero goizeko 5 altzatzea, ez dakit,